Oso pozik gaur hemen Newporten egin deun regata kosterakin, egia esan da oso zailak izaten die regata hauek, ze haizea ez dago bueno, pues, hemen rekakin oso ondo alineauta, eta orduan bueno, pues, ez zaila izaten da atzetik aurre jutea, ez da. Irtera nahi ondo ateagea, baina bueno, egia esan da ez dugu asmatu ze bela ibili, eta bueno, pues, lehenengo boian bosgarrenko posizion genden, eta gero nik uste dut oso ondo jungela, bai abiduraz, eta bai, bueno, uste dut denak oso ondo ibili gala ondo nabegatu dela, eta hiru barku pasatzea alako egun baten oso zaila da, eta bueno, horretik oso pozik. Bigarren, Newporten berriz, Donfenen aurretik oso ondo.